Ohartu nintzen, Janbati Txelizanburu Saratar idazleari esker, bere Pierre Sadamen deskribatzen du gorputza, mugimendua eta hau dena euskaraz sekulakoa berastasun batean. Eta bada mementu bat nun oletako festa batean, Pierre Sadamek bere leku hartzen du mutxiko batean. Eta deskribatzen du hainitz ibiltarien mundu hori, ez gira ohartzen gaur egun dena autoz edo autobusez albada egiten dugu, baina azkenean gure aintzinekoek 18-19 mendean eta funtsean aintzin ere, oinez egiten zuten eta beraz elikatzen zen gorpuzkera horrekin dantza bera. Eta mutxikoetan nahi nuen partekatu sistema hori ibiltzearena, ibiltze berezi bat, bai ez kandantzatua, irregularra beraz eta ritmoekin jostatzen dena, baina azkenean mendiko ibiltze horrekin doana. Eta orduan, oinez Senpereko elkartearekin hasi gira lanean proposatzeko hitzordu bat kanpoan. Jakinik jendea hor datorrela ibiltzera normalki astero dator eta biltzen dira, eta hor mendi tontor batean proposatzea beraz dantzarekin lotura. Pandemia horrekin izan gara askotan atera gabe eta orduan askatasun sentimentua sentitzen da. Hola mendietan lagunakin dantzatzen eta baita ere kantatzen. Jauzien sistemak hori sortzen du, kolektiboa taldearena eta jendarte baten sortzea. Eta jauzi horiekin beti dantzatzen duzu bestearekin, desafiatuz edo berarekin, baina sortzen da jendartea. Eta hori biziki importantea da ere sozialki kohesioa sortzea.